Zaunitz izan zen Tafalloko Nafarro oinez, erdian erein, lelopean egintzena, baino badakizue euskaltzaleak eta euskal munduan ibiltzen direnak arront ekintzaileak direla eta bata bertzearen atzetik ibiltzen direla, gauzak eginez, ekintzak egitasmoak antolatuz eta 2023ko Nafarro oinez ere baia martxan da, hasi dire horri bueltak ematen eta hor gauzatxoak egiten antolatzen, zehazki 2023ko Nafarroa oinez, Andramari ikastolan izanen da, Etxarriarana zen kokatzen dena, sakana inguru horretan kokatuko da Nafarro oinez, eta, horretaz solasteko zehazki Andramari ikastolako zuzendaria den Inigo Oreiarekin gaude, atxaldeon Inigo? Arratsaldeon. Mil esker tortzeagatik, Inigo, ez dakit ilusioarekin, pozez, beldurrez, nola hartzen da kontu hau? Ilusio handiz. Esan ez, guretzat erronka izugarria da, baina behintzat gure komunitatean, gure jendeak gogo handiz hartu du eta desiotan dago murgiltzeko urte honetan eta errespetu pixkat ematen du, ze badakizu ardura duzula eta ongi egin nahi duzu, baina ilusioa azpimarratuko nuke, bai. Leheno kontatzen zenidan, Etxarriarana zen kokatzen da institutua, baina pixkat inguruko herriak ere biltzen ditu. Bai, ikastolak Etxarrin kokatuago 3 eraikin ditugu, 2 Etxarriaranatzen, batek hartzen du haurrezkuntza, lehen hezkuntza eta besteat DBH, baina Arbizun ere badaukagu haurrezkuntzako gela unitarioa. Eta berez, gure ikastolan 14 herritako ikasleak hartzen ditu. Iriberritik Iturmendira. Tarte horretan, erdian handienak, kozkorrenak, Etxarri, Arbizu, Lakuntza dira, Huertarakil, baina ere badira beste herri txikitako askotako ikasleak. Hemen egina da, aitzinagotik, lehenagotik Nafarro oinezen bat? Bai, hain zuzen ere, lehenengo Nafarro oineza batera egin zuten Inigo Aritza ikastola eta Etxarri Aranatzeko ikastola, hori lehenbizikoa izan zen. Eta horrez geroztik, hau izanen da laugarrena antolatzen duguna. Azkena 2009an izan zen, eta orain gure laugarren Nafarro oineza. Beraz, esperientzia pixkatxoa badaukagu. Badago aurrekoetan ibili den jendea, aurrekoak antolatzen? Bai, batez ere 2009an, hain zuzen ere, ni hor ikastolan irakasle bezala hasi berria nintzen, aita bezala ere bai, hasi berria, eta hori bildu nintzen komunikazio arloan eta orain zuzendaria naiz, orduan beste ikuspegi batetik tokatuko zait Nafarro oineza. Beldur gehiagorekin, orduan? Ez, ilusioz, erronka polita eta errespetua bai, baina gogo handiz. Kasu honetan, Inigo, bildutako dirua lortzen bada, helburu hori betetzea, bakigu bertze helburu handiz daudela, baina diruarena ere bai. Hortzen dago, kasu honetan, zertarako erabiliko dugu? Bai, begira, aurreko Nafarro oineza 2009an egin genuena, baliatu genuen haurrezkuntza, lehen hezkuntzako eraikina egiteko. Oso baldintza txarretan geunden, eta gaur egun badaukagu eraikin polita, egokia, duina gure ikasleendako, hezkuntza jarduera garatzeko. Eta urten, asmoa da, bildutako diruarekin DBH-ko eraikinari buelta ematea. Eraikina oso zarra da, 1975koa, kanpotik nabari da, zarra dela, beste garai batekoa. Arazoak ditugu, bi norabidetan, hobetu nahi dugu, bat irisgarritasunaren aldetik, guk helburuetan gero komentatuko dugu, baina inklusibitatea guretzat garrantzitsua da, denontzako proiektu bat izatea eta irekita egotea, eta momentu honetan muga dauzkagu eskalerak, barruan ez daukagu igogailurik, orain badaukagu ikasleren bat hanka utzita duena eta zailtasunak ditugunak, eta gero bestetik pixkat ardura soziala eta ekologikoagatik aldatu nahi dugu, hobetu nahi dugu isolamendua, energia asko galtzen dugu, berotzeko energia iturria aldatu, biomasara pasa, zerbait ekologikoagoa eta egokiagoa, gaur egun bizi dugun krisi klimatikoan, eta batez ere bi norabide horietan hobetu nahi dugu DBH-ko eraikina. Eta ere bai pixka bat ere, txukuntzeare kanpoaldetik, nabari da zarzarra dela. Hoxen, ikastola hori azkenean bizi berritzea, segitzea ematen da, jarraipena. Ez dakit, helburuak aipatu dituzu, ez dakit bertzelako helburuak ere badituzuen Nafarro antolatzen? Bai, guretzat hori da helburu ekonomikoa, baina hau guk ezinbestez lotzen dugu beste helburu batzukin, eta hor nik uste azaldutakoak
uste dugu asmatzen ari garela, ez? Batetik ikusten dugu gu Etxarrin kokaturik gaude, arnasgune batean, euskararen arnasgune batean, baina gainera azken bola honetan iturri desberdinetatik etortzen diren datuek esaten dute eta gurean ere, Sakanan ere, euskararen ezagutza aurrera baldin badoa ere, erabilera moteltzen ari dela. Eta gu horrekin oso kezkatuta, oso arduratuta gaude, ez? Iruditzen zaigu arnasgunetan gauden ikastolok, Baztangoa kasu, ardura badaukagula, berezia, euskararen erabilera eta euskal kulturaren suspertzean, ez? Eta, bueno, norabide horretan, hori da gure helburutako bat. Gu izan nahi dugu sasatzaileak edo zirikatzaileak euskararen erabilera suspertzen. Hori bat. Bestetik, aldarrikatu nahi dugu gure hezkuntza eredua, gurea kooperatibismoan, auzolanean, izaera publiko duen proiektua da, denontzat irekita dagoena, gurean denek daukate tokia, eta hori ere aldarrikatu nahi dugu, ez? Eta azkenik, gure proiektua ja 53 urte ditu, 3. belaunaldian gaude, bada belaunaldiz belaunaldi pasa izan den proiektu bat, eta horretaz harro gaude, gaur egun badira gurean beraien aiton amonek sortutakoak, eta hor ere nolabait ari hori etenik izan ez dezan nahiko genuke, bai? Hauxen, aipatuzun azkenekoa azpimarratu zen zera bat da, ez? Kontu bat, aurkezpenean, ere egin zenuten aurkezpen deigarri horretan erabili zenuten, elementu hori ez, belaunaldiak elkarren ondoan jartzearena. Ez egite, belaunaldien arteko komunikazioa galtzen ari dugu, akaso Inigo, eta berreskuratu beharreko zerbait da? Bai, horre gurean ikusten dugu, azkenean Sakanako mankomunitateak berriki egin zuen euskararen kale erabileraren kale neurketa, eta aditzera eman zituen datuak, eta gurean ikusten da, moteltze bat dagoela, eta igual ez gure eremuan, baina Sakanako beste herrietan ikusten da ere bai, belaunaldien arteko transmisioa arrisku bizian dagoela, eteten ari dela. Gurean igual hainbeste ez da somatzen, gehiago somatzen da adintarte batzuetan erabilera moteldu edo baita jaisten ari dela, eta gainera orain euskaraldian murgilduta gaudela, horrekin bat egiten dugu guztiz, ez? Eta gero ere nik uste gurean eragina izan du pandemiak ekarri duen guztia, eta baita ere pantailetan hizkuntza hegemonikoaren pisua, ez? Hortzen dugu erronka handietako bat, ez da Inigo, pantailaldia ere bai, izan genuen duela gutxi, pixket, ez dakit, ez? Pantaila horiek dire, akaso, nolabait ere, belaunaldi arrakala horren erdian txertatu direnak, ez? Egin handi batean, hortik etorri dire, austuretako batzuk, eta baita ere euskararen erabilera, ez? Hor, badago zer aztertu zentzu horretan. Bai, guk urte batzuk, egin somatzen zabaldu zirenean telebistako kateak non marrazki bizidunak etengabe gazteleraz egiten diren, hor hasi zen somatzen haurrezkuntzako ikasleek joera handiago, eta gero gaur egun influencer ditzen diren horien artean, TikTok eta halako aplikazioetan gure DBH-ko ikasleak ditugu, hor nabari da, hor gaztelera da nagusi, alternatibarik ez daukagu edo oso ahula edo ez dugu asmatzen, eta gero nik esango nuke ere behar dela botere publikoetatik horretan indarra egin, inbertsioa egin, apostu serio bat egin, azkenean, hizkuntza gutxituak hori daukagunak, ez? Izan behar gara, globalizatuago mundu batean, ere erakargarriak izan behar gara eta praktikoak. Eta hor erronka handia daukagu, dudarik gabe. Eta ez da gauza txikia, hain zuzaren ere, nik behin baino gehiagotan erraten dut, influencer direla eta beraz ez influentzia sortzen dutela, eragina sortzen dutela, beraz pantailetatik datorri informazio fluxu guzi hori, ez da gauza txikia eta zenbat eragiten duen erraten genuen bezala erabilera guzi honetan. Edozein kasutan, Inigo, orain gelditzen zaigu nahikotxo hau dena prestatzeko, baina oraingoz leloa eta logoa bi gauzak aurkeztu dituzue. Otsegin leloa. Otsein, bai, Sakanan otsein esaten dugu. Bada bertako euskalkian erabiltzen den hitz bat. Horri ere, pixka bat lehen esaten genuena, ez? Arnasgunekin lotuta, Sakanak badaitu bertako euskalkiak bizirik daudenak, aberatsak daudenak, eta horri ere pixka bat ere garrantzia eman nahi genion.
Eta, bueno, Otxein, Sakanan, bi esan nahia ditu. Batetik esan nahi du burrumba sortu edo hotza egin, bai? Eta bestetik ere erabiltzen dugu deitu edo aldarrikatzeko. Eta hain zuzen ere, hori egin nahi genuen, ez? Otxein, euskara erabil dezagun, Otxein gure hezkuntza proiektuarekin bat egitera, Otxein belaunaldien arteko eta euskal kulturan inguruan batzera, eta hor gure hemen daukagu, gure zera, ez? Gure logoa, bada bozgorailu bat, hor pixka bat hemen ikus daiteke, ez? Berez bere jatorria bada, nahiko minimalista, baina hor adierazten du baditu ere ikastolaren logoan ere ditugun koloreak, ere pixka bat hor aniztasunean oinarrituta. Eta, ikastolen elkartearen... Andramari ikastolaren logoak, dituen koloreak, hau esi dira, hemen ikus daitezkenak, bai? Eta, horiek ere, logoa egin genuenean ere ikusi nahi genuen, Sakanan, lotuta dago Sakanako zuaitzekin, hosto desberdinekin, kolore desberdinekin, baina ere bai ikastola proiektuak, gure ikastolak duen aniztasunarekin, eta izan nahi duen aniztasunarekin, ez? Eta, ere bai bozgorailua bada elementu indarra daukana, hotxeiteko, aldarrikatzeko, eta aditzera emateko gure izaera eta gure kezkak, ez? Orduan, hor daude, gure leloa eta gure logoa. Ez da, Otxein hori lotzen alden landa ere muarekin, nola baitere, azkenean ez, ikastola kasu honetan ez da Tafallako bezala, ez dago Iruñan, pixka landa ere mura gehiago joaten da, eta kasu batzuetan zailtasun gehiago izaten dire landa ere muan, gobernuen laguntzak izateko, eta hortik ere Otxegin beharra da nola baitere, ez, txikitasunetik Nafarroa guztia. Bai, ez guk hain zuzen ere, ez, esan dugu, Sakanaia ere muskalduna da, eta baina ikusten dugu gabeziak ditugula eta euskara indartu behar dela hor Sakanan ere, eta ezinbestekoak direla bai administrazioen eredua eta baita ikastolak beharrezkoak direla, ze gaur egun dugun egoera inolaz ere ez da txafleroak botatzeko modukoa eta atzeraldian gaude. Orduan, bai, zuk aipatzen duzun zentzu horretan ere garrantzitsua da, eta ere landa eremuan baditugu beste gabezi batzuk, igual Iruña herrian somatzen ez direnak, komunikazio aldetik, azpiegituren aldetik, eta horri guztiak normalean ere euskararen kalterako doaz, ez? Hortaz ari garela, Nafarro inoz antolatzea, txarrin edo Tafallan seguraski ere ez da berdina, Tafallan jendexka bat bizi delako, zailtasunak izango dituzue zentzu horretan, komplikazioak ekartzen ditu antolatzeko? Ez da berdina, ez da? Tafallan eta Txarrin. Ez da berdina, nik uste zentzu horretan gu oso esan dezakegu gure kasuan Andramari ikastola, baina Inigo Aritza ikastola altsasun dagoen ere, dira oso proiektu errotuak Sakanan eta babes sozial oso handia dutena, ez? Eta zentzu horretan oso pozik gaude, eta normalean igual beste eremu batzutan, Nafarroako beste eremu batzutan, bai somatzen dute zailtasun gehiago, traba gehiago, gurean esan behar dugu, ere bai gainera orain egiten ari gara Nafarroan izan aurkezpena bertako udalekin eta aste honetan bertan mankomunitatearekin, babesa handia da, bai babes soziala, babes politikoa, eta guztentzu horretan pozik gaude, eta gero horre landa eremuak izatea lehen aipatzen genuen bezala, agian beste zailtasun batzuk ekartzen ditu, baina zentzu horretan nik uste nabari dela ikastolak errotutako, herritik sortutako proiektu badela eta herriaren partea garela, bai. Andramari ikastola, beraz, urtetako proiektuak, konta ikustu zerbait beretaz. Hau, 1969an edo inguru horretan sortutako proiektua da. Bai, hori da. Eta irakurri dut 12 pertsonekin hasi zela. Hori, 1969an, zuk diozun bezala, 12 ikaslerekin hasi zen. Han, Txarrin sortu zen, han guraso eta herritar batzuk elkartu ziren. Beraiek ikusten zuten momentu horretan momentu horretan zegoen hezkuntza ereduak ez zituela asetzen, eta beraiek nahi zutela beraien seme-alabak bai euskara eta baita euskal hezkuntzan hazi eta hezi, ezta? Eta hortik abiatu zen, gaur egun, garapen desberdin izan dugu, eta gaur egun 400 ikasle baino gehiago ditugu, 250 familia inguru, 250 langile baino gehiago, bada kontsolidatutako proiektu bat,
Eta bueno, hor lehen esaten genuen, 14 herri desberdinetatik etortzen zaizkigu ikasleak, ez? Eta guk hori azpimarratzen dugu, ez gara etxarriko ikastola, bagara zonalde bateko ikastola, eta gure egunerokotasunean hori ere saiatzen gara agerian uzten. Hain zuzen ere, Nafarra oineza ez da izanen jarduerak mugituko dira herrietara, Arbizura, Lakuntzara, Uhartera, Bakaikura, mugituko gara, bai. Eta gero, proiektu honetan, ikastola honetan, azpimarratu zuen bertze gauzetako bat da, bueno, ez dakit zuen helburu edo eredu pedagogikoak ere, interesgarriak eta entzutekoak direla, eta hor egiten duzuen nahiko lan adibidez ez, inklusibitatearekin eta halako kontuekin, ezta? Bai, bueno, bagara ikastolen artean bakarra, baina gero ere nik uste toki gutxi dago, non bi transizio gela ditugun, bat momentu honetan bat haur hezkuntzan eta beste bat bigarren hezkuntzan, DBH-en, transizio geletan egoten dira ikasleak, beraien ezaugarriengatik, autismoa dela eta, Down sindromea dela eta, ez dute jarraitzen besteen erritmoa, baina bai apostu handia egiten da ikasle horiek integratzeko beste ikasleekin. Eta, bueno, nabari da horretan urteak daramatzagula lanean, eta ez da bakarrik ikasle hauekin lortu den integrazioa, handia dela eta gainera familiek hala adierazten digute eta eskertzen digute, da beste ikasleek ere nola hartzen dituzte ikasle hauek. Eta nabari da, bueno, lanketa handia egon dela horren atzean, eta bueno, hori gure egunerokotasunaren parte dela. Eta bestetik guk ere beti esaten dugu, gure ikastolak ateak zabalik ditu, edozein pertsona, edozein familia gurera etor dadin, bertan jaioa, kanpoan jaioa, ongietorriak dira guztiak, eta zentzu horretan proiektu anitza eta irekia izan nahi dugu, bai? Bueno, hortxen egiten duen lan guztia ikastola honek, ez dakit honen aipatzen genuen, ez? Pedagogia, bueno, nola bilatzen den hor beti lantzea eta gauzak berritzea zentzu horretan, ez dakit horrek bat duen zer ikusi ere ikastolekin, berarekin, zeren azkenean, akaso ez, eskola publikoan, bueno, administrazioa handiagoak izatean, batzutan, hor dugun flexibilitatea eta margena txikiagoa da, gero ere akaso ikastoletan, ez dakit, irakasleen implikazio maila ere handiagoa izaten da, eta gero sumatzen da, ez? Pedagogia aldetik egiten diren esfortzuetan. Bai, hor ikastola sortu zirenetik berritzaileak izan dira, ez? Ez den momentuan izan ziren existitzen ezen hezkuntza eredu baten aldeko apostua egin zen, euskaraz ikasteak, baina lehenengoak izan ziren neskak eta mutilak elkarrekin klasaratu zituztenak, D-eredua ezartzen aitzindariak izan dira, gaur egun egia da D-eredua hainbat esparrutan, sakanan esate baterako orokortua dagoela, baina pedagogikoki beti ikastolek apostu garbia izan dute, aurrerakoiak izaten, konpetentzietan oinarritutako irakaskuntza esate baterako gurean, gure ikuspegian txertatua dago ja orain dela urte batzuk, gure hezkuntza sistema euskal kurrikulumean oinarritzen da, orain dela urte batzuk adostu zen euskal kurrikulumean, eta egunero ari gara etengabeko berrikuntzan, gure irakasleak etengabeko formazioan dabiltza norabide horretan, ez? Pozik esan dezakegu gure hezkuntza komunitateak, ez bakarrik irakasleak, beste irakasleak ez diren beste langileak ere, eta baita familiek oso inplikatuak egoten direla normalean hezkuntza proiektuarekin, baina ere aitortu behar dugu, hau ez dela bakarrik ikastolen esklusibitatea, beste eskoleetan ere bai, badaude oso profesionalonak, kualifikatuak, eta guk igual abantaila daukagu autonomia gehiago dugula gure hezkuntza proiektuak ezartzeko ikastola osoan, gure kasuan 2 urtetatik 16 urtetara, eta denok norabide berean goazela, oso plantilla egonkorrak ditugu, eta gero ikastolok osatzen dugun sarea, gaur egun 113 ikastola gara, Euskal Herri osoan, ikuspegi nazionalarekin, eta elkarri babesa ematen diogu ekonomikoa, pedagogikoa, formazio aldetik, baliabideen aldetik, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Hortxen, ikusten genuen bezala, Andramari ikastolak dituen berezitasun horiek, eta gero horiek seguraski egunean bertan
tokatuko zaigunean, ez dizut galdetu, ze egunean erortzen den. Bueno, pues begira, horren inguruan, orain dela gutxi erabaki dugu zein egunetan izanen den, urriaren 8an izanen da. Bai, berez, Nafarroainitza urriaren 3. asteburua tokatzen da, baina hor zonaldean badaude azokaren bat, gero zubia tokatzen zela eta bueno, pues hor erabaki genuen urriaren 8 izanen da. Tokia zehatz-mehatz etxarrin pentsatzen dugu, baina zirkuitua eta ez dugu erabakita, oraindik, baina eguna bai, eta bueno, horremendik ere gonbidatzea, Xaloa Telebistaren entzule guztiak, eta zuek ere bai, bertan egotera, egun ederra pasatzera, eta bueno, urtean zehar ere ginen ditugun ekintzetan gurekin bat egitera. Honen gara San Ferminetan, Sakanako hainbat herritako ekitalditan eginen ditugu, eta bueno, gonbidatutak. Hortxen, deialdia, parte hartzeko, oraindik bidea falta da, uste baino lehenago etortzen da, normalki denbora adin batetik aitzinera aguro pasatzen delako, eta batez ere ardurak ditugunean, ardura zartuko dute eta ilusio zerreten zuen bezala, Inigo Oreiak Nafarroinez 2023, otsein lelo horren behan ikusten zenuten logo honekin ere bai, eta ikusiko dugu zer ematen duen, erran dugun bezala, hitzordu ezberdin horietan parte hartzeko aukera izanen dugu. Inigo, ez dakit zerbait geratu zaigun esateko, garrantzitsua? Ez, esker mila honitz, zuei gonbite egiteagatik, eta hasieran esaten genuen, gu ilusio handiz gaude, eta iruditzen zaigu euskara eta euskal kulturaren inguruan egiten dugun aldarrikapen hori ezinbestekoa dela gaur egun ere. Hemen atzeraldean gaude eta aurrera pausoak indartu behar ditugu, eta hori bakarrik proiektu kolektiboek eta elkar lagunduz egin dezakegu. Baitze derroiekin utziko dugu, mila esker handitzen. Bale, eskerrik asko zuei.